Dabadau tipo bat, handobo bat, musikari bet. Nik uste dut ez dela hain ezagune, bai gaur bai gaurkolako baten jaizo zan. Bera da Larry Henley. Bertako izena Larry Joel Henley, 1937ko ekainaren 30 jaizo zan, Texasen. Arp herrizen eta Odesan hasi zan. Musikako giro etxe baten. Bere ama Helen Keupi Teams Country abeslaria izan zan. Eta itxe petroleo eremuen itzen zauen lan. Txikitzetik artigaz lotuta egon zan. Hasieran aktore izatea egon zan beran buruen, bai askaninen musikak bere kantu gintzan eroan eban bidie aurrera. The New Beats taldeko ahots berezigarrenetariko izan zan, edo alan izan ezegun behintzet, beran falsete ahots oso berezi zegaz. Bai beran izena bere bertik geratu zan lotute Jeff Silverregaz, batera Wind Beneath My Wings. Bakizuen nire inglesa nongudan parkatu. Esta vez saiatuko nahi. Wind, aizie. Beneath My Wings. Sortu zauelako. Belaunaldi askorentzat, abesti oso unkigarri ze, eta maitatue bihurtu zan. Eta gaur beran jaiotza ospatuten du, Larry Henleyena. Ez topa musikaririk edo tiporik hoi hau baino. Kantari eta kompositore moduan akordaten gara beragaz. Eta musikaren bidez emozio sakonak adierazten zauelako, edo behintzet gaitasun hori okitzen zauelako. Abizeri goian bego bai Asia Enjebarreri eta Larry Henleyri. Eta baguz beran musikigaz denporie galdubarik beran Larry Henleyri iniko omenaldi txiki honetan. Arguez, lehenko kantie It's Happening Again. Abesti honetan, berak Larrik, beran ahots falsete horregaz, zer kontaten dozku. Barriro, edo behin edo berriz gertatuten dan zeuser. Lehendik ezetuten dauen sentimento bat. Maitasun zahar baten itxulera zelan ez. Edo beran barruen zeuser, biztuten dan zeuser, sakona. Emozio bat. Eta holan dino, hau ez da lehenengoko aldia. Bizotzak badaki min egin leikela. Baina lan berriz sartzen da joku berien. Made me sure
Larry Henley beran falsetigaz eta ahots berezi horregaz. Happening egin dingo, ez be pasadazte, ez be datore hau rollo bardine. Bau ez beran bigarren kantigaz, kasu honetan Sticking Up For My Baby. Kasu honetan, beran maita dauen hori defenditen dau. Da bestik diena bardintxo. Beran neskaren alde dauela dino. Zuen nahiko zuzena da, nire baby ezukitu. Nik babestuko dut. Bueno, gaur egun hori irakurketa imitzen bagaran betaurreko feminismonak batxartu ikusitxe dau. Bai akorde migara beti betaurreko horrek imitzen garanien ze urtetara zu migaran. Maitasunaen leial edo arro baten kanta da apur bat de Safia Txaili ganera. Baurritzitzen du Larry Henley beran neskalagune defendite 1948 zen. Bau ezurrengoko kantigaz aukeratu dutena omenaldi txiki honetarako beran urtebetetxien Larry Henleyna da My Reason for Living, neure arrazoiek bizitzeko. Hau bai dela dramatiko haue. Beran bizitzeko arrazoi maitasun horretan jartzen dau fokue. Eta dingo, neskak urrundu edo haren maitasuna baztertuz dauenean, kantaria apurtuta geratzen da. Oso sentimentala. Ondo tratatxut, dana emontxut, eta orain zelan kentut estazu bizitzeko gogo hau. Maitasun menpekotasuneri buruz dabil. Eta abandono kutxo utxe bete badako Larry gaixoue koitxaue. Yes, I moved the mountain that once blocked my view, and all of my reasons for living are you. Esan da My Reason for Living, neure arazue bizitzeko. Aportxue dramatiko imitzen dazku Larry beti beran tematan. Azkanengoko teman onio gizau ganera. Bai, bera da His Girl edo beran neskie. Eta hemen nau oso seguru badinon hemen jeloskortasune agertuten da, bebai. Ez daiz, bera badabilen beste baten neskigaz
edo beste baten neskie bada bien beragaz, ez da itxezelako ligu edakarren Larry Henleyk beran azkenengoko albesti honetan. Vamos beragaz. Everybody's been a-talking about the girl they love, but I can't have the one girl that I'm dreaming of. Bai, sufriten dau uste dute Larry Davien eski ez dala berana, beste baten obizi da usteot. Oh, I can't have you 'cause you're his girl.